Eta gaurkoa liburu baten aurkezpenarekin izanen dugu lehenengo elkarrizketa, Arakistainen bidea, Fito Rodríguez hementxe dugu, liburuaren egilea, arratsaldean eta ongi etorri, Xalda Telebistara. Berdin, arratsaldean. Bueno, konta iguzu, Fito, noiz argitaratu duzu liburu hau? Orantxe, argitaratu berria da. Aurkezpena egin genuen aurreko asteen bukaeran, ostiralean. Beraz, egun gutxi. Egun gutxi, ja primaz, dakazute, hola, esklusiba eta lehenengo aukera, hola, zuzen hitz egiteko horretaz. Oso, liburu dendetan da honeko badago? Noski badago. Oso, bueno, nola sortu zen liburu hau idaztaren ideia? Zergatik ikusi zenuen hau egin beharreko? Bueno, nik aldez horretikan txalaparta argitaletxearekin liburu batzuk badazkat eta surrealismoen inguruan beste bi nituen. Bata zan Magritek ez omen zuen pipatzen eta bigarrena zan Je de Pomme. Orduan, honekin ikustet bukaera ematen dio dala halako ekimen bati. Eta dala surrealismo euskarara ekartzea, euskal literaturan ere tradizio literario bihurtzea. Eta horrekin batera, ez dut esango bukaera denik, baina gutxienez hirukia osatuta geratzen da. Alegia, trilogia moduko bat izango litzateke hor surrealismoen inguruan nik egindako 3 ekarpen literario horiek. Surrealismoaren inguruan hitz egiten dugu liburu honetan. Konta iguzu zergatik erabaki duzun Arakistainen bidea kontatzea? Arakistainen bidea goitik berako bidea da. Alegia, Sonia Arakistainek bere buruaz beste egin zuen Londresen. Bera lanean zebilen Summer Hill eskola anarkistan, eta bera ere anarkista zen. Baina momentu jakin batean erabaki zuen bere bizitzaren bukaera nola egin behar zuen eta bota zen. Surrealismoaren ikuspegia da goitik berakoa, beti. Gure aurreko mendean, 20. mendean, ekarpen iraultzaile guztiek fundatzen ziren nolabaiteko susmapean zegoen dena. Hor dago, adibidez, Marxek proposatzen duen ikuspegia eta da, hain zuzen ere, zer dago ekoizten dugunaren azpian. Eta berak esango zuen, gainbalioa, eta horrekin batera alienazioa, eta horrekin batera kapitalismo ez ikustearena. Zergatik, zeren hori ikusteko azpian behiratu inberra dago. Nietzschek esango zuen, zer dago hizkuntzaren azpian. Orduan, hitz egiten dugunean, zer ari gera azkenean nolabait estaltzen. Eta susma hori Freudengan ikusten da eguneroko bizitzan, ekintzetan eta hola, eta berak esango zuen, azpian ere baita badagola nolabaiteko estalpe bat eta horrek ez digu ikusten uzten, benetan zenolako desioa dauzkagun. Orduan, gauza horiek denak daude errealitatearen azpian. Surrealismoak ikusten du errealitatea gainetik. Eta orduan, aldarrikatu egiten du kemena, aldarrikatu egiten du irudimena logikaren gainetik. Orduan, surrealismoaren proposamen iraultzailea da, baina funtzean da ikuspegi edo ikuspuntu aldaketa bat, goiti berakoa. Hori islatzen da Sara Arakistainek bere buruaz beste egiteran Londresen egin zuen bidean, goiti berako bide horretan. Eta, Proustek bere alagesaz ditan perdi, edo denbora galduaren bila edo ikerketan berak proposatzen du Swanen bidean. Swan etxera dijoanean, berari bururatzen zaizkio gauza guztiak dira gehien batean
berreskuratzeko bizitzan gertatutakoa, ez? Eta orduan, hortik handatoz mitoak direnak literaturan, Madalena edo hor baldosa mugitzen dana, eta orduan, derrepente, sensazioa datorkio Venezian dagola, ez? Eta orduan, horrekin batera etortzen zaio sensazio bat, eta hori guztia. Bide hori, Brustek landuzuna, surrealismoak ikertu egiten zuen, eta proposamenak egin zituen modu iraultzailean. Eta hori da nik aldarrekatu nahi izan dudana. Gainera, 20. mendeko hainbat idazleren testuak, ez, hartu dituzuen liburua egiteko. Bai. A ber, nik uste pentsatu egiten dugula mintzaeraren arabera, beraz, hizkuntza jakin batean, edo bestean, hautatu egiten ditugula hizkuntzak pentsatzeko, eta hizkuntza izan daiteke baita ere irudiak, edo ideia eskenean grekeraz esan nahi du irudia ez. Orduan, surrealismoa arte munduan badazka referente batzuk, adibidez, Picabia, Magritte, edo Max Ernst, eta literaturan baditu beste referentzio batzuk, adibidez, Peret, Breton, Soplo, Luis Aragon, Antonin Artaud, mota ezberdinetako idazleak, ibiltzen dira ikuspegi aldatu nahian, alegia hizkuntza askatu nahian, errepresioaren kontrako bidea eginez testo askeak sortzen. Eta testu horiek ekarri nahi izan ditut gurera, gure parte izan daitezen literatura den ekimenean. Zen azkenean literatura da hausnartu ahal izatea daukagun edo hautatzen dugun hizkuntzan eta daukagun tradizio literariaren gainean. Orduan literatura noski ez da periodismoa adibidez, kazetaritza da antiliteratura, nolabait. Surrealistek bota zuten Robert Desnos, hain zuzen ere kazetari bihurtu zelako, edo Pierre Neville, La Revolución Socialiste izeneko aldizkaria zuzentzen zuna, atera zan baita ere kazetaria zelako. Zergatik zen, kazetariek referentzia dakate realitatea eta bere hizkuntza izan behar da oso zehatza, zurruna ez esatearren. Literaturak alderantziz egiten du. Literaturak bilatu egiten du beste errealitate balizkoak eta ahaleskoak. Eta haietaz hausnartu egiten du. Hausnartu guk euskeraz esaten dugu zentzu ertzian, alegia, behiek egiten duten moduan, elikatutakoa, alegia bizitutakoa, berriz ere karriz, berriz ere zuku ateratzen, eta hildo hortatikan elikatzen bizitza. Orduan, bai, karri ditut mota ezberdinetako idazleak, eta esan daiteke antologia badela, bai, izatekotan antologia surrealista litzateke. Alegia, ez da itzulpen zehatz eta zurruna librea baizik nik egin dudana. Arakistain familia hau bere garaian ezaguna izan zen, gaur egun ez? Gaur egun ez, hori da askotan... Nik behintzat ez nuen ezagutzen. Ez jende gehienak ez du ezagutzen Arakistainen ekarpena, Arakistainen familien ekarpena, Arakistain Luis, Arakistain aita, izan zen ezkerreko militante bat, gero familia Elgoibartikan zetorkion, Euskal Herritikan jaio zen, baina gero aurkeztu zen kortetara Bilbotik, gero Madrilen izan zen diputatu, gero izan zen politikari moduan enbasadore bai Alemanian, bai Parisen, gerra oso beligerante izan zen nazismoaren kontra, eta baita ere Europan eta batipat Frantzian eta Inglaterran ezarri zuten ustezko neutraltasunaren kontra. Eta, gerra galdu zenean eta Republika erori zenean erbestera joan behar izan zuen, erbestean izan. Lurperatuta dago Ginebran, nio nintzen Ginebran bizitzen, eta nire ondoan bazeon halako kanpusantu bat. Eta hor daude lurperatuta ezagun asko. Adibidez,
Borges, Jorge Luis Borges, hortikan ibili zen, adibidez, Luis Arakistain. Arakistain zen, nolabait, errevoluzioen aldeko, iraultza aldarrikatzean, iraultza politiko aldarrikatzen zuen. Bere alabak, Sonia Arakistainek, iraultza estetikoa aldarrikatzen zuen. Surrealismoak nik usteet egin zuen alegina, bi iraultzoiek batu alizateko. Alegia, erakusteko eta frogatzeko iraultza estetikoa, alegia ikuspuntuen aldaketa, iraultza etikoa eta beraz politikoa zekarrela berarekin batera. Eta leva komunika, alegia, edalontzi lotesleak idatzi zuenean Andre Bretonek, hori adierazi nahi izan zuen. Bi iraultza moten artean badagola lotura bat. Eta lotura horietan ikertzen eta hausnartzen saiatu ziren surrealistak, eta hori nonbait ikusten dugu gorpuztua Sonia Arakistainen adibidean. Zein da liburu honekin helarazi nahi diguzun mezu nagusia? Mezu nagusia litzateke errealitatea gu geronek egiten dugula eta gu geronek aldatu egiten dugula. Eraldatu eta moldatu. Irudi, alegia, errealitatearen partez gu dauzkaguna representazioa. Hori dira, representazioak, munduaren representazioa. Hori ikusten da telebistan oain, adibidez, ari gera hizketan, baina jendeak ikusten gaituenez, ez du ikusten fito, ikusten du fitoren representazioa. Guk euskeraz hori esateko 3 hitz eta 3 bide dauzkagu adierazteko. Errepresentazioa izan zitekeen irudikapena, alegia, irudiaren bidez, adibidez, oain telebistan ikusten nautenak, irudien bidez ikusten naute, baina ez naiz ni haien aurrean dagona da nire representazioa, irudikapena. Horrek esan nahi du, ezagueraren arabera, ezagueraren teoria edo mundua ulertu ahal izateko ikuspuntua aldatu egin beharra dagoela. Zeren ikusi egiten duguna beti ez da errealitatearen moldaketa jakin bat. Gure ikuspuntutik ikusita dagona. Alegia, zuk begiratzen dauzu eta nik begiratzen zaitut, baina biok ikusten ditugu gauza ezberdinak toki berean egon arren. Hildo hortatikan, surrealismo sortu zen Albert Einstein errealitatearen teoriarekin batera, edo Heisenbergen ziurgabetasunaren hastapenarekin batera. Alegia, ikuspegi logiko newtoniano klasikoaren kontra, irudikapenean oinarrituta, beraz, representazioaren aldaketa bat aldarrikatzen. Baina ez da irudikapena soilik, representazioa ere da antzezpena, euskeraz, eta hori da literatura, arteak eta historiak eta denak ematen digutena, alegia nolabaiteko narrazio bat, nolabaiteko kontaketa bat, kontakizun edo kondaira hori baita ere, segun nundikan begiratuta dagoen, ala modu batekoa edo bestekoa izango da. Orduan, ikuspuntu horren aldaketa alde batetikan, salaketa ez dagola ikuspuntu bakarra, eta gero aldarrikapena mota ezberdinetako ikuspenak landu egin behar direla, da antzezpenaren bidez, representazio horren aldaketa surrealismo ekartzen diguna. Eta hirugarren bat izango litzake, representazioa ere ordezkapena da, alegia representazio politikoa. Eta surrealismoak ere planteatzen du ordezkapenaren aldetik iraultza politikoaren beharra. Alegia, dagoen sistemak iraun arazi egiten duela daukagun mundu nolabait hondamendira dijoan mundu hau. Eta surrealismoaren funtsezko ekarpena hoize litzateke. Ikuspuntu aldaketa representazioan, alegia, gurean, irudikapenean, antzezpenean eta baita ere ordezkapenean. Surrealismoaren testuinguruaren kokapena ez da gaur egungoa, ikusten duzu gaur egun nahi bidez iraultza politiko bat egoteko posibilitaterik. Surrealismo funtsean da
gerren arteko, Europako gerren arteko mugimendu bat. Lehenengo manifestua da 1924koa, eta gero horazten dira beraien arteko tirabirak, eta sortzen da beste bat 29an, sortzen, eta horla, haien arteko diatribak, diskusioak, eztabaidak eta zea guzti horiek ez, oso aberatzak. Baina da gerren arteko mugimendu bat, Europarra. Gaur egun gaude beste gerren arteko momentu batean, alegia. Ikusten baldin badugu gure inguruan gertatzen ari dana, berriro ere ziurtasunik gabekoa da nagusi, Heisenbergek fizikan aldarrikatzen zuena, errelatibismo kulturala ari da zabaltzen, eta nik uste dut ohiko ikuspegi politiko, estetiko denak ari dira birplanteatzen, modernia ostean deitzen den honetan. Gertatzen dena, surrealismo izan zen aintzindaritza bat, vanguardia bat, eta orain gertatzen ari zaigun hau dena, aurrez ikusi zuten horiek, eta horregatik baliagarria delakoan da honi. Beraz bete da, beraiek esaten zutena. Bai, nik uste baietz. Baina ez da bete egin beharreko bidea, horregatik Arakistainen bidea, iraultzaren bidea, eta zein da, iraultza politikoek definitu esan dutenek planteatzen dute funtzean leheno iraultza egin beharra dagoela bizitza aldatu ahal izateko. Surrealistek planteatzen zuten bizitza aldatu egin beharra dagoela eta pentsamendu aldatu beharra dagoela eta horretarako hizkuntza aldatu egin beharra dagoela eta askatu egin beharra dagoela iraultza egin ahal izateko. Denbora luze eman duzu liburu hau egiten? Liburu honekin nabil duela urte pare bat edola, baina, karo, nik Magritena idatzi nuenetikan, igual 25 urte pasa dira. Orduan, esan nahi surrealismoa beti ondala nire inguruan, nirekin batera ibiltzen bidaide izan dut, eta hori guztia nonbait geratu da liburu honetan islatuta. Zer ikasi duzu azkeneko liburu hau eginez? Hain zuzen ere ikasi dudana da ez dela ezer irakatsi behar, erakutsi baizik. Oso interesgarria, kontatu eguzun guztia, Fito, mila esker. Pentsatzen dut kontatzea polita izan da ere, esperientzia dela norberaren ikasketarako abiapuntua, eta esperientzia horiek dira norbanakoarenak. Orduan, irakurketa, norbanakoaren irakurketa, funtsezkoa izaten da, esperientzia bihurtzeko eta zerbait ikasi ahal izateko eta zerbait eskaini ahal izateko. Orduan, eskaintzen dana liburuarekin ez da hitz-jario soila, baizekan eta ikuspegi aldaketa irakurketan. Osongi. Badirudi behar dugula ez, pixkoat ikuspegi aldaketa agian gaur egun. Bizitzen ari garen mundu honetan. Ezinbestean, ezin geratu esaten digutenarekin, ez? Ez da susma hutsarekin. Susma marxismoen ikuspuntutik, ikuspegi psikoanalitikoetatik edo ikuspegi nihilistatik ere begiratuta, susma horrek soilik ez du ezer ekartzen, ez baldin bagera gauza, gero proposamen batean azaldu ahal izateko. Eta erakusketa hori, azalpen hori da surrealismoak proposatzen duna. Modu bat, horretarako. Mila esker eta izan. Zuei eskerrik asko.